Arantzazuko Milikua tabernara etorri gara, sasoi batean ostatu ere izandakoa, baina gaurko honetan ateak itxita topatu ditugu. 3 belaunaldiz historia handia jaso duen daukan ostatua izan da, eta bertako historia Angel Mari Milikuaren eskutik entzungo dugu. Hiru belaunaldiko historia daukan etxearen aurrean aurkitzen gara, izan ere, otsailean oporretara joan zineten, eta erabaki duzue pandemia tarteko ez abaltzea gehiago. Bai, gertatu zen, Gabonetan da lanean ebiginan ondo, urtarri jabe baita, ni belauna, arazo fizikoak, belauna, nik asmoan neukan beste 2 urte jarraitu 3, baina, belauna horrekin da ezin nuen, eta torri zen, otzailean hartu itxi genuen oporretarako, eta gero, zeingo dugu, zabaldu, eta kriston buelta buruko minak, uste dut, farmazia aspirina guztiak hartu genuen, ezin, eta azken eraba genuen, ezin dugu, izteragoaz. Eta hortxe itxi genuen, gero sortu zen pandemia eta historia hau dena, eta, ez dugu zabaldu. Nire nengoen, asmoa zen, igual zabaldu behar dugu amendikan zeile betean, nire konpontzen da nire belauna edo, eta zein behar bat errigorre zabaldu, baina hortxe erabaki genuen ez. Izten dugu, nahi badu norbaitek txekoak, nire alabak eta ez dute nahi. Alabak esaten du bere beste gauzatzuk ikasi dut, ez du nahi jakitzen. Hortik angoaz pixka bat, eta esaten genuen, hemen puntua eman behar dugu, igual garaia dalako. Hasi gure aitajuna, nire aitajuna ibili izan zerbait etxe honekin, bere lehenengo emaztea, Gregoria arekin, eta baina ezin zuen. Eta ezin zuen oso zatituta zegoen etxe honen testamentua. Zeme alaba pila bat alde betetik, eta gero nire aitaren amona, ura azizan, emezia azizan, satiak erosten beste guztia. Eta orduan nire aitajunari dominguri jarri zion, guazen astea hemen. Eta 1920an ja Milikoa izena, domingo Milikoa. Aurretik baita badago Milikoa izena, baina fonda bezala berak zabaldu zuen. Aitajuna, bere urte lastak pasatuko zuen, gerra ondoria, oso garai gogorrak, bera itxi zuen, eta aita jarraitu zuen, aita baia jubilatu zenean 64 urtekin problema arazo fizikoak, desgasteak eta abar, zein behar dutxekin, nahi gelditu nintzen. Urte batzuk, eta oain artea jatu nahiz, da mentxe esan dugu, onaino jagotu beha. Baina aurretik, frailiak ospede gisa erabili izan daue eraikin hau, ezta? Lehenengo etxe hau egin zuten, 1781 hospederia nueva deitzen zioten. Garai baten txiki geratu zen euren ostatua eta egin zuten hau ostatu berria bezala. Gero, urte batzu pasatu ziren, da, liberara eta karlistan gerra urtan, 1834an zua eman zioten frailek gauza guztiei, konbentua eta abar, eta etxe hau nola frailena zen, eurok hartu zuten, zua eman zioten. Gero, denpora batzu pasatu zen, euniatin agertu zen Antonio Sanoner, hori zen tipo bat, ez da egite Austriatik etorrita, Pepe Botella, zeakin Napoleonen anaiakin, ura hasi zen, Arantzazu pixkat berpisteko asmoarekin. Orduan hasi zen, konbentua, berriro, Eliza, eta etxealdea gertzen da, botata zegoen. 4 horma geldituko ziren. Berak erosi zuen, eta bere alaba bat, Gregoria, Sanoner, eskondu zen nire bir aitonakin. Hordikan, poliki, Milikoatarak kuña sartu, eta hementxe, oinarte. Esan dugu, historia handiko lekua dela Milikua, izan bertan izan zian hartze, txilardegi, kulturgune garrantzitsu izan zen inguru hau, ezta, taberna honetara etortzen zialako, eta bertan sekulako solasaldi interesgarriak ere eukitzen zituztelako. Bai, esaten dut, nire aitajunen garaia oso gogorra izan zen, gerra ondoria, ostoea eta abar.
Nire aitari tokatu zaion justu garai bat fonda bezala aita kirolzalea zan, eta horren kirolzale asko torrizten ziren etxe hontara. Fonda bezala, pelotariak zeukan Gaiaztegi eta lagun pila bat zeukan. Ziklistak, Jesus Loroño, Gabiola, honek garai bateko ziklistak. Jokalaria baita, atletikoa, oru eta bidenak, eta realeko porteroa zela zan Arakistain, hola etortzen ziren. Bere giro izan zen oso kirola. Nire giro adibidez da pixka gehiago kultura, tokatu zaitzalako bizi hori egitea. Hemen etortzen ziren, hazi eliza eta kultura eta pixka eskulturea, pintxaurak eta ona etortzen ziren. Ez ezaten danak hemen loiten, baina hemen txebite ziren, Frailea bebaita, Gandiaga, Vitoriano, haren bitxartez txilardegi sartu genuen. Horrelako hartzebe, goian egoten zan loiten, baina gure etxean, hoxe, beti lehenengotikan hemen txe. Eta ziur badukazula anekdotaren bat edo historio kuriosoren bat? Datu bizi bezala, hain ezaguna indian Jorge de Otiza, ama kontatzen zuen, hauek hasi zirenien, nola etortzen hasi zirenien, ziren oso, pobreak edo ezagunak. Eta ama kontatzen zuen, behin, gure etxe izan da korreos estafeta bezala. Eta kartak ona etortzen ziren, autobusarraino eta hemen txet eskartatzen zuten. Eta behin, kartak etxoitien bere, isiar bere emaztea, eta etorri izan da, oye, Felisa, eta ez dakit zer, ai, como huele? Eta amak esan zion, bueno, las lentejas que están en la cocina. Eta amari sartu zion, ze pena, emakume hori igual gozea dauka, esan zuen bere buruet. Eta esan zion, bueno, etorri, venís a comer. Eta etorri ziren, eta Bea eta Jorge, eta gaina historia zen, bertan bazkaltzen, eta botazion isiarrek Jorge, ai Jorge, ¿será verdad que no tenemos ni para un plato de lentejas? Eta egia zen. Orduan ez ziren ezagunak, ez zer ezian, gero izena eta diru ikugu zuten, baina gara jartzen ez zer ez. Eta nik goratzen ez, nik ez, ni txikian nintzalako, baina ama goratzen zen, etoten zen bere tailerretik, ja bigarren aldean, ja 68an jatorri zenean, etorten zen, eta ekaten zuen zerbait hola, poltsikan, eta mira, Felisa, eta ematen zion ceramika zati bat, poltsikan injakoa. Nire ama, que bonito, baina ez zuen lurretuk ez, baina bolita zen eta ezten zuen gara bateko deitzen ziren ekonomikak. Eta hantxe sikatuta, batzuk puskatuko ziren, batzuk baduzka, gondekan gordeta. Baina bestatu, puskatu, bestatu egiten ziren, azkenean koipe grasaskokin eta bota egiten ziren. Eta urte haietan ere Elizarekiko sekulako atxikimendua zegoen. Egia da, aldatu da, baina nek hemen daukal lagun bat, ez dago ja oso ondo, baina Martin Mendizabal, eta areko ni 40 urte euskan eta berak esan zidan horren buruz izketan, noa doa, ozein behar dugu hemen, esan zidan, badakik, 40 urtekoak, hemetik 40 urteak dakokenean, ikusiko nola aldatu dan, nola aldatuko diran gauzak. Begira, 20 urte pasatu dira eta total aldatuta dago. Hori ere, baita. Sekulako eraikina da, 1000 metro karratu baino gehiago ditu, habitazio logela mordoa. Bai, garai batean ez dakit zenbat ibiltzen ziren, egongo ziren 32 uste dut, danak ez zeuden gertatuta hortalako. Guk fonda itxi genuen jentea barria ekartzea 1986an uste, nire aita jubilatu zenean. Nire honintzen hemen behiratzen ze prueba, obrak egiteko, eta zerbait eskasia, zerbait egokitzea, habitazioetan baiko zen komuna eta izan ziren 1 milioi peseta, eta nire saluen horrez nahi saltzen. Plazer bat izan da zurekin tartetxo hau konpartitzea, izan be, hemendik pasauko garen asko urbixera bidian, hortxo oroitzapena, ez da, salda eta txorixo, etxeko salda goxo hori, eta estatzeko aukera, ez du lako eukiko. Egongo da zerbait, beste eta bena zu bebaita, eta nahi betik ezaten dut, arantzazura etorten bazera, adarra joten ezaten dut, nahi betik ezaten nuen, etorten bazera arantzazura, pasatu dizatik. Baina gauza hori, apaizek ez zuten ezaten. Etorten zaretenak arantzazura, pasa tabernatik hori ez zuten ezaten.